Ez berota ez eguzki, kale fazio onduan hemen, ez zaudete horren gaizki. Salve agor guztioi, gabon jainkoak dizuela, gabon jainkoak pakea eta on santa ageda bezpera. La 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 la. Seguraldi ona ez dagon balkoira ateratzeko, ea gaur azkar bukatzen degun salda bero bat hartzeko. Andoainen jaio Tolosan bizi, ta bukatu det alegin, eta hotzari aurre eiteko egingo dugu alegin. Naiz diru eske aritzeko den garai oso itxusia, ongi etorria izango dugu botatzen dezun guzia. Erantzun hori aizu Imanol, enuen asko espero. Gorputza da, gorputzak hotzak dauzkagu, baina ez tarriak oso bero. Moxean lengo urtean baino txukunago gabiltz lagun. Lengo urtean pare bat hiru baso hautsi bai genitu. Hautsiko diren zaila daukagu jakiten, altugi ezin delako esan, oraindik ez baigera irten. Gotikan bale urrengo urten etorriko gera,
Berriro ere kaxildorekin urteak zelebratzera. Zuzera gure eredu, ta orain kuadrilla mugi gaitezen, jarraitu egin behar dugu.